Eta liburu amaitu dudanean, pentsatzen jarri, eta zer rotu zitzaion idazleari hau idazteko, zer bultzatu duen horretara, halako galderak etortzen zaizkit. Ze arrazoi ezkutukorengatik eman zituen hainbeste ordu, bere bakarrean, esaldi hori txukundu, personaje hura azkeneraino ito, hitz galdu hura berreskuratzen. Pentsatzen jarrita, ez nuke asmatuko arrazoiak zehazten. Izan daiteke zerbait zuela esateko, izan daiteke barruak usteko, izan daiteke nahi zuelako, izan daiteke bizitzan beste ezerrez, eta gutxienez idazlea izan behar zuela. Edo bizitzan egin beharreko 3 gauzak egin gaberik hil ezina, seme alabak ekarri, zuhaitza landatu, eta liburua idatzi. Lehenengoan onartuko ez dituzten arrazoiengatik ere izan daiteke. Arrakasta, dirua, amodioa edo ospea. Pentsatzen jarrita, ahazturaren aurka ere idazten da. Pentsatzen jarrita, idaztea testigantza jasotzea da. Esperientzia edo jende, garai, talde batena. Idazten da gogoratzeko gero, behin bizitakoa berriz bizitzeko, ez bizitakoa irudikatzeko, pentsatzeko edo amesteko. Pentsatzen jarrita, heriotzaren kontzientziak, egunen batean hilko garenaren jakintzak sentiarazten gaitu bizirik. Eta bizirik sentitzearen ondorioetako bat da idaztea. Gure beldur, kezka, amets eta arazoak idatziz jaso nahi izatea. Biharko arkeologoentzat testigantza bat uztea. Idaztea, hiltzeko ziurtasunari harresiak jartzea bezala da. Pentsatzen jarrita, bizirik dagoenaren kontzientzia duenak idazten du. Zaldiek ez dute idazten, arrainek ere ez. Pertsona da idaztera jartzen den animalia bakarra. Pentsatzen jarrita, norberak beretzat ez ezik, besterentzat ere idazten du. Los momentos más felices de mi vida fueron los que pasé contigo. Si tú los hubieras compartido. Batez ere besteentzat idazten du. Pentsatzen jarrita, sortzaile oro ez alda ausart, burugabe edo antuzte bat. Hala ez izatera, nola pentsatuko zuen bere lanak guretzat interesen bat izan behar zuela. Pentsatzen jarrita, neurrigabea da idazlearen egoa. Pentsatzen jarrita, balda sortzaile humilik, bere lana txarra, balio gutxikoa, talenturik gabekoa dela pentsatzen duenik. Pentsatzen jarrita, hobenago isilik. Pentsatzen jarrita ordea, arroenak heriotzari kontra egiteko idazten dutenak iruditzen zaizkit. Inozoena da, bere haragia galduarren, bere lana edo bere arimaren zati bat bizidunekin geldituko dela pentsatzea. Heriotzari kontra egiteko idaztea, ez da heriotzari kontra egin ahal balitzaio ere. Elduren duen heriotza, eta eure begiak ukanen dizkin, egun sentitik gauera arte, lo egin gabe, gor, damu zahar edo bizio absurdu baten gisan laguntzen gaituen heriotzonek. Ire begiak, hitz utxal bat izanen ditun, oihu isil bat, isiltasun bat. Horrela ikusten ditun goizero, eu bakarrik ispilu aurrean makurtzen aizenean. Hoi esperantza maitea, egun hartan jakinen dinagu guk ere bizitza aizela eta ezereza aizela. Guztiontzat din heriotzak begirada bat, bakoitzarentzat bat. Huelen y rondan las cabañas, vendrá la iguana viva a morder. Pentsatzen jarrita,
Bertolt Brechtek zioen moduan, hiltzeko modu ugari dago. Eta bizitzeko ez dakit modu ugari dauden. Denok ere ezberdin, baina antzeko bizi baikara. Pentsatzen jarrita, idaztea eta irakurtzea gure bizitzak ez ezik beste bizitza batzuk ere bizitzea da. Baina pentsatzen jarrita, ez dut ezagutzen hilko ezten idazlerik. Are gehiago, ezagutzen ditudan eta gustatzen zaizkidan idazle askok, heriotzaren aurka idatzi arren, euren buruen aurka egin zuten biziak alduz. Pentsatzen jarrita, ba alda bizirik hil baino lehen. Literaturak ere ez zituen bizirik mantendu Stefan Zweig, Sylvia Plath, Primo Levi, Anne Sexton, Osamu Dazai edota John Miranda, adibidez. Pentsatzen jarrita, Borgesek ere esperantzara kondenatua itxaroten zuen heriotza, hilezkorra izango ote zen beldu. Pentsatzen jarrita ordea, biziki senti dezakegu lagun baten heriotza, gure alabarena edo gurasoena, baina ezin dezakegu gure heriotza sentitu. Hiltzen garenean, sentiberatasun oro galduko baitugu. Eta beraz, ergelena da sentitu ezin dugun zerbaitengatik beldurra izatea. He's running home again. He's running in the rain. Egia alda, heriotzaren lumak lurreratuko nauenean ere, bizitzak berdintxu iraunen duela munduan. Ni hilda biharamunean eguzkiak argituko du oraindik, eta trena ohi bezala geldituko da 5 minutuz geltokian. Eta itsas bazter honetan hausten diren olatu guerrak etenik gabelduko dira, hondartzaraino ahalez eta ezinez bazterrean desegitera. Eta ene izterreraino inguratu den karramarroa bihar beste inorengana ailegatuko da zango zabal eta aztamuka. Eta berehala aldenduko da, oraintxe iesean aldentzen den bezala. Eta ez dutenekin eramanen ez eguzkia, ez trena, ez karramarroa. Neu bakarrik eroriko naiz zulora, eta egundoko egunik bakartiena izanen da. Look up, can't see the rabbit lying. The rabbit's dying. Pentsatzen jarrita, hilerrietatik pasieran, idazle hilak beste hil guztien antzekoak dira. Beste guztiak bezala hil dira, ezur haragizko oro bezala desagertu. Pentsatzen jarrita, ziur euren heriotza irudikatzera jolastu zirela. Euren hiltzearekin edo azken egunarekin, edo azkenaren manerarekin estilo ariketak egin zituztela. Inoiz izan zen heriotza divertimentu bat eurentzat. Pentsatzen jarrita, heriotzaren aurka eginez, bizirik daudenentzat idatziz, heriotza artelan bat egin duten esaldiak ere badira. Epitafioak esaten zaie. Sadeko Markesak edo Orson Wellesek, Dorothy Parkerren, Vicente Huidobroren edo Lord Byronen hilarrietan idatzita topa daitezke. Idazlearen bizi pentsakeraren edo irudimenaren isla dira. Pentsatzen jarrita, mundua hitzez egin duena, hitzak agortzean hiltzen da. Ezen, zein ziren Cesare Paveseren diarioko azken hitzak? Jendeari gustatzen zaio jakitea, batzuk ondo bizi direla. Eragin estimulagarria du horrek. Beren buruari esaten diote, agian neuk ere egunen batean. Norbera izorratuta egon daiteke, baina errazago eusten dio pentsatzen duenean norbaitek bizitzaren ederra gozatzen duela.
Efektu lasaigarria dauka, soziologikoki konprobatuta dago. Bestela, hau da, ongi bizitzeko modurik ez dagoela eta mundu guztia izorratuta dagoela pentsatu ezkero, etxiak joko luke Kristo guztia. So smile, smile, smile.